Argiak 100 urte betetzen ditu eta hori ez da edozer gauza, zorionak. Urte hurrena ospatzeko ekimen ezberdinak egiten ari dira urtean zehar eta hilabete honetan gurean ere San Telmo Museoan ospatzen lagundu nahi diegu. Nerekin daude Estitzu Eizagirre Argiako ordezkari gisa eta museoan hilabete honetan egingo diren jardueretan parte hartuko dutenak. Antxon Olariaga, Joseba Larratxe, Jose Mari Ostoloza, Josu Landa, Malores Etxeberria eta Elisabet Garmendia. Ez dut luzatu nahi, asko gaudelako hitz egiteko, baina bai aipatu jardueraz gain, maiatzaren bukaera arte, museoaren erakusketa iraunkorrean, orain gauden leku honetan, ikusgai izango direla Argia aldizkariaren lehen alea eta beste batzuk, ikusi duzuen bezala, eta baita urte hurrenaren inguruan egin duten ikusentzunezkoa. Eta besterik gabe, hitza pasako diot Estitzuri berak jarraitzeko aurkezpen honetan. Bueno, euskeraz eta Euskal Herri osoari zuzenduta aritzen den Argia komunikabideak 100 urte bete ditu aurten, eta 100 urteko ibilbide horretan bada zer ospatua, bada zer ikasi, bada zer dastatu, bada zer pentsa. San Telmo Museoaren laguntzaz hurrengo egunetan egingo ditugun emanaldiek horretarako aukera emango digute euskerazko hedabideak preziatzen ditugun euskaltzaleoi. 4 emanaldi hauetako bakoitza izango da bakarra, propio ziklo honetarako prestatutako edukiak baitira. Eta Argiako lantaldea oso gogo betetuta eta eskertuta dago osatu den kartel indartsu honekin. Emanaldia eskainiko duten kide denak baitira euskerazko komunikazioan hankak urratutakoak, iraganera bezala etorkizunera zorroz begiratzen dutenak, aurrera ateratzeko jarrerarekin. Eta jarraian banaka entzungo ditugu, bakoitzak prestatu duen emanaldiaz edo. Koldo Izagirrek irikiko du zikloa, mendearen umeek munduari desafio hitzaldiarekin, eta hor prentsaurrean badago pixkat azalduta zer izango da. Eta hurrengoa emanaldia emango duena, izango da 100 urte ehunka irudi, eta Antxon Olariaga eta Joseba Larratxek azalduta du. Azaleko irudiak, artikulentzako ilustrazioak, umore zintak, kartelak, Euskal Herriaren iruditeria kolektiboari hainbat ekarpen egin dizkio Argia aldizkariak 100 urtean zehar. Eta asko izan badira ere, irudien langintza honetan parte hartu duten marrazkilariak. Hitzaldi honetan, Antxon Olariaga eta Neroni Josebizki izango gaituzu mintzalari. Antxonek 4 hamarkadatan zehar Argiarentzako egindako marrazki garrantzitsuenen errepasoa egingo digu. Testu eta irudien arteko harremanak, umorea, euskara bera komunikazio tresna, postergintza, komikilanak, diseinua, ibilbide luze horretan lagun izan ditu, ezta? Ni ordea, askoz ez ibilbide laborrago izan da, saiatuko naiz azken urtetako tendentzia berriak erakusten, eta aldudan neurrian gure lanaren barrunpeak nolakoa diren azaltzen. Apazio. Kaixo egunon. 100 urte asko ote diren ez dago oso garbi, batez ere poesia maite eta bizi badezu. 10 edo 20 balira ere, utopia iparrorratz, enpeinatu beharra da motorretako bat. Horra aldarria, poesia eta kantua bitarteko, alferrik dugu indarra enpeinatzea ez bada libre. Jose Mari Ostoloza, Salbardin, Josu Landa eta Irurok, errezitaldi, kantaldi, ikuskizun bat, emango dugu maiatzaren 24 ostiralean, gainerako guztia sorpresa. Nik Argiaren 100 urteoik markatzen duten bizkarrezurrean bermatuta, euskarazko kazetaritzaren errepaso bat egingo dut, kazetaritza horren ezaugarriak eta ajeak ateratzeko.
boligrafo gorri bat hartu eta horrekin markatzeko. Bilduma ez da izango batere ortodoxoa, heterodoxo izango da, eta bukaerako puntu esango dizuet besterik gabe. Ateratzen dena da, euskarazko kazetaritza estigmatizatu bat izan dela.